Amiletako baserri honek 500 bat urte ditu, beti izan da baserri mundukoa, aintzinean hartzaia ziren, eta gero familiak etortzen hasi zirenean, eginda baserriko bizimodua ganadu gehioekin, mistoa izan da, eta holaxe jarraitzen dugu. Gu baserritik gatoz, eta beti izan gea baserrin hasiak, baserrin lan egin duguna, eta gustatu ere egiten zaigu, eta orduan erabaki gendu baserriari segipen bat ematea. Hemen ganadu gazten ditugu txalak, arkumeak eta oioak, oilaskoak ere bai, eta koneju bat ere baditugu. Gure haragia lortzen dugu, lehen aintzinean lortzen zen bezala, belar naturalarekin, eta ematen diogu baita pentsu naturala, zak eta hobetago izan ditzen, labelekoa da, eta horrela hazten ditugu gure ganaduak. Gure txalak urrixak izaten dira, eramaten dienak, beraiek grasa desente izaten dute, eta betak bai, haragie xamurra izan dadin. 20 bat urte die BMA saltzen deula haragie, eta beraiek guztua dare, eta ditunen txerrikumeak ere, partida bat, beraiekin deitzen diegu eta oso ondo dauku harremana. Gure haragi edastatzeko manera asko daude, izan daike parrillan, gixatuta ere oso goxoa gelditzen da, eta xerraketa ere bai, baino oso goxoa da.